Pasaden urtarrilaren 24an, Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Baik helburu zehatz eta oinarrizkoa den proposamen politikoa aurkeztu genuen. Euskal jendartea eta herritarrak izan behar direla Euskal Herrian etorkizuna erabakitzen duten bakarrak. Proposamen honek pausoka bidea abiatu nahi du. Erabakiz, erabaki, Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea egia bihurtu arte. Jendeari hitza emateko garaia da. Gizartea jabetzeko garaia da, Euskal Herriko emakume gizonek nahi duten hori erabakitzeko aukera izan dezaten, herri honek behar duen politika ekonomikoa eta sozial motak erabaki al izateko. Justizia soziala oinarritzat izango duen eredu bat eraikitzeko aukera emango digun politika fiskala erabaki al izateko. Bakarrik horrela lortuko dugu gizartearen beharren eta lehentasunen neurrira egindako osasun, hezkuntza eta babes sozialerako sistema publikoa bermatzea. Gizartea, protagonista izango duen bidea abiaraztea, eraikitzea eta igarotzea proposatzen dugu. Euskal Herritik eta Euskal Herriaren neurrira diseinatutako bidea. Erabakitzeko eskubidea diskurtso soila izatetik urrun, lehentasun bat dela pentsatzen dutenekin partekatzeko bidea. Eskubidea, eta hortaz, eztabaida eta erabakia bera ere herritarrena da. Ez dago aitzakiarik. Ordezkorik ez du balio. Eztabaida ezin da gela batean barruan sartu. Ezin dugu gure etorkizuna Madril edo Parisen eskuetan utzi. Abiatzeko eta martxan jartzeko ordua iritsi da. Erabakitzeko eskubidea ez da abertzalei dagokien kontu bat. Demokraziari, justizia sozialari, eredu politiko eta sozialaren aldaketari dagokion kontua baizik. Eredu propioa eraikitzeko erabiliko duguna. Asko dugu egiteko, baina asko dugu irabazteko. Euskal bideari egiteko ordua da. Herri honetara demokrazia ekartzeko garaia. Espainia eta Frantziari agur esateko. Gure herriaren borondatearen kontra doazen inposaketa eta ukazioekin austeko. Euskal Herria, esparru guztietatik eraikitzeko ordua da. Lurralde bakoitzetik, erabakitzeko eskubidearen defentsaren oinarri bilakatu behar diren erakundeetatik. Horregatik, garrantzitsua da bidea behetik eraikitzea, borondate, konplizitate eta konpromisoetan bat eginik. Martxoaren 7an, BEK beteko dugu. 10.000 lagun bilduko ditugu, 10.000 erabaki, 10.000 konpromiso erabakitzeko eskubidearen alde. Datozen hilabetetan berriz, herri eta auzos bideratutako direnak. Beken lehenengo 10.000 pausoak emango ditugu, Euskal bidean aurrera egiteko. Euskal Herria bera, etorkizunaren jabe eta protagonista izan arte amaierarik izango ez duen bidea ibiltzeko. Urratxez urratx, erabaki eta inori baimena eskatu barik, Euskal Herria martxan jartzeragoaz.